www.radiolacancha.info. Gaur goizan goiz atxilotutako jendea epaiaren aurrean pasada eta aurrikusten genuen moduan denak aske geratu dira. Beraz, zentsugabekeri honi amaiera eman zaio, atxo salatu genuen moduan honek ez zuen inolako zentsurik eta ba, denak behin askatuta deialdi bat egin nahi dugu gizarte osoari larun bat hontan arratsaldeko bostetan Iruñan antolatuko dugun manifestazioan parte hartzera. Borroka sindikala aurrera.